Garapen jasangarrirako 17 helburuak bultatzen ditu. Ibilbide horri bat osatzen dutenak mundu mailan pobrezia desagerrarazteko eta berdintasunezko garapen jasangarri bat ahalbidetzeko. Hiriek funtsezko zeregina betetzen dute helburu horiek eskuratzeko. Maila sozial, ekonomiko eta ingurumenekoan etorkizun jasangarri bateranzko bidea eraikiz. Gasteizen garapen jasangarrirako helburu horiek hiri agendaren bitartez aplikatzen ari da. Hiriaren etorkizuna markatzen duen estrategia. Vitoria Gasteiz 2030. Nola nahi ere, zer egiten dugu gure udalerritik helburuak lortzeko bidean inpaktua eragiteko? Adibidez, 11. helburua, hiri eta komunitate jasangarriak. Vitoria Gasteiz, hiri berroneratzea eta garraio jasangarria sustatzen dituen hiria. Helburuak Gasteizko onuraren alde egiten dute, eta Gasteizek munduko onuraren alde egiten du. Vitoria Gasteiz 2030. Gure hiria.